Gabon, arazotxo bat egon da teknikoa eta hemen nago. Ozta bere, orain bai, espero dut hasi eta bukatu egin ahal izatea. Hau da, bosgarren irakurraldia. Eta gaur egingo dut atzera, baina ez horren beste. Joango naiz apur bat nire hirugarren bolada poetikoaren hasiera markatu zuen poemara. Hau da, 2016koa. Eta bueno, denborak halako gauzak dekoz, gaztien erabile zarenien, bat, eta gaztetxue zarenien, beti ez pentsaten zelakoa izango zaren, pentsaten duzu badakizula zelako izan behar dozun, eta pentsaten duzu denborain kontua dala amesten dozun pertsona hori izatie. Nahikoa dala zelan jakin gura zenduken jakitea pertsona hori bihurtuteko. Eta bueno, ailegaten da momentu baten, zeinien azkenien zarena onartu. Besterik ez dekozu. Eta halako honen moduko poemak sortuten dira halako momentuetan. Ni bat asmatu nuen. Ni bat asmatu nuen. Bikaina. Nahi nuen neurrikoa. Onak zirela ikasi nuen dohainez jantzia. Eta asmatuen nuen niak bere bizi osorako lantzat hartu zuen, asmatu nuen nia gezurrez gezur, biluztea, suntsitzea, gezurtatzea. Maitasuna maite nuela asmatu nuen. Maitatzen banekiela. Maite behar nituen pertsonak maite nituela asmatu nuen. Maitatzen banekiela. Maite behar nituen pertsonak maite nituela sinistu nuen. Nire neurrirako maitasuna asmatu nuen, maite behar nituen pertsonen neurrikoa. Maitasuna nuen gustuko bai, maitasuna, hitza bera. Hitzari asmatu diogun esanahia. Hitzak asmatu diogun esanahia badaukala sinetsita. Esanahi hori maite nuela barneratuta. Asmatu nuen niaren neurriko maitasuna zen hura. Eta maitasunak bere bizi osorako lantzat hartu zuen, maitalez maitale bere esanahia biluztea, suntsitzea, gezurtatzea. Ni bat asmatu nuen, bizitzeko maitasuna besterik behar ez zuena. Eta orain maitasunaren esanahiaren bila nabil, niak zelan bizi behar duen asmatuko badut. Ni berri bat asmatu beharko dut maitasunari esanahi berria aurkitu orduko. Edo porrota onartu, niak asmatzera utzi, asmatu ez dudan nia izan, naizen ni bakarra izan. Eta maitasuna libre utzi bere esanahiak bila ditzan, maitasunak libre izaten baino ez baitaki. Asmatu ez dudan niak bezala. Bizi osoa emango diet euren burua biluzteko, suntsitzeko, gezurtatzeko. Hau sortu zen 2016ko irailaren 13an, badira 4 urte pasatxo, eta horren bestez iritsi gara amaierara, eta ia niak asmatu barik garena izaten ikasten dugun. Topa, Gabon, eta datorren astera arte.